goizaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratseko azken izpiari eguntak izaldi. Mular gori egakada harin lura otan da emari. Erreka eta ibai zabalaren Itxasoaren egarri lau haizetara egan Bera gabil airean, ahotan belarritan, zuen pelean. Kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangoria. haizearen magaleunean edatu da oiua. Bihotzaren taupadetan hitzak sortu du doinua. Olatuek beren solasean aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean eten ez dadin aria. Lau haizetara